Orduen ansona guztien, telefonu eta radioa gero etxinauen. Zeuenean bakarrik. Zegaitik, komuniketako Durangoko udaletxeaz argitzen turbinan gora bera. Da radio, ez da inundik etorzan horre lehenko horrek, oingo telebizimoroko horre radio ondizok, euen haintxe balda baten ipinik akordetan az. Zeuen radioak injarrik zeuen da. Gabi makarrik radioa. Da akordetan az, eberdizen amabizitan partidu euela, da hango eusoko batzuk torri ziren da, Juan euken izena. Juan, pinxu makine martxan radio ezea, partidu entero gita. Izelan juzua partidu egin ba, hau txuli bat beite, ganajetu beharra baten junbioteta. Ganajeteko geiten, eberdizen. Ja, ganajetu egin duzuz, ganajetu egin guz, gero pahan martien, behar lehen moixi partidu eta. Bueno, joen salara, ipini turbina martxan, emon argize, entzun partidue, da partidu nosakago zan. Ordu bizek, ordu ikerrezek. Hau orduak oin. Oinez, oin bezketxik orduak eta danak enga. Akordetan az hori, izin bat urte eukeritzen, sortzi bat urte. Haik eta semia ipini astu eta bedarretan. Gero, partidu entzun da, gero hartzaldo laurek arte. Telefonoa bere zeuenean egon zan? Bai, egon zan, dunuk aintamentu ekipinik, Eta telefono hori kasureko, ausoko jendeak... Bai, ara etorten zan. Karo, orduan akortan inseminazio bat zizien, ja gerokku da, eta inseminazioetako behize zuzara da, eta zaiozu betu nahi joa etorteko hain baserriren, indezio moten, inseminetan, da. Horrek akordetan ez dei, bai horrek lan otanok egiten ziren gure etxetik, zertu arte.